Eguberren atarian Fernando Prado gotzainak Gabonetako zorion mezua zabaldu zuen, aurtengo urteko berezitasuna gogorarazi zuen, fedea biziki ospatzea eta Elizbarrutiaren 75. urte horrena azpimarratu zituen. Hori dela eta datorren urteari begira indartu egin gara, elkarrekin oinez Kristorengana hurbiltzen jarraitzeko, hau da, sinodalitatearen eskutik eraiki behar dugu gure etorkizuna. Fernando Prado kale gorrian dauden personekin bazkaldu zuen Caritas Gipuzkoako aterpe zentroan Gabonetako ohiko bazkariaren baitan. Gotzainak 81 lagunekin batera Gipuzkoako Caritaseko langile eta voluntarioek prestaturiko otordua asatu zuen. Gizataldeari hurbiltasuna helarazi zion Fernandok, aurrez aurre begiratzen duen karitatearen ikuspegi eraikitzaile baten eskutik. Gipuzkoako elizetan bezala Artzainonaren katedralean Gabonetako meza ospatu zen, bertan Mariaren bihotza besbatzaren ahotsak ondo baino hobeto entzuna ahal izan ziren. Prado Monseñoreak zera ekarri zuen gogora, data hauetan jainko ikustezina ikusgarri egiten da, eta Gabonak maitasun bide bat eraikitzera datoz. Kristoren jaiotza mundu aldatzeko gai da, zure bihotza aldatzeko gai delako.